Kaixo, gu Ander eta Inize gara eta Izetu Gazte Asanbladatik gatoz. Asteburu honetan antolatu dugu gaztetzaren aldeko asteburua, hemen bertan aurkeztu genuen ekainan gazte asanblada eta hortik hona hainbat ekintza desberdin eroan dugu aurrera, bai aisialditik, kulturatik, formakuntzetatik, eta ikusi dugu orain momentua dela gaztetzari buruz hasteko hitz egiten, eta ikusten dugu herrian gazteok behar izan handi bat dekogula instituzioetatik kanpoko espazio bat izan alizateko. Hasiko gara barikuen eta mainguru bat egongo da, gazte asanblada ezberdinak etorriko diezan Bizkai ingurutik, eta salduko da apurtxo bat gaztetxearen garrantzia eta zeba behar dugun hau gure herrien. Zapatuen egun luzago bat eukingo dugu eta hasiko gara serigrafia tailerragaz. Ondoren hemen bertan eukingo dugu indabada, gero lauretan bertsolariak etorriko diez eta gero ja seiretan eukingo dugu trikipoteoa merezien eskutik. Azkenik kontzertuak egongo diez, Mikosiz eta Inke, eta amaierarako DJ Izetu egongo da. Eta sorpresa bateko gu zuentzako. Orduan, etorri eta parte hartu asteburu honetako gaztetzaren aldeko egitarauan. Animatu eta ikusiko dugu elkar!